Bueno, goxean batu da horrek, da gero, zertu, ez dira indi behar da, irizi izaten ekona, eta horri fin dut, hor degutan lekuan, da gero, ifini, legarra probota, da gogortu egiten, mie, da, oinu, denporea momentu zorreri, hor duetan inguru edo, hor, segun, batzutan gitxio behigual, da gehiago behigual, da hola. Horri, gazteok, hor inordu, zerean, gero, infintan doa zen prentzan, ez dututen, gatzure ez dutudien hori kentzeko, da gero, gauekoak, goxer arte, ongo dire hor da, goxekoak einuntzer arte. Da gero egiten doaz, handi atera, meti, da, gatzetara bota. Hemen gota labur duen, merze gatzetan daz, hemen gauekoak eta goxekoak. Da, gero egiten doaz, atera, honetan baldatara. Da, da oso zikituten honek, oindo ez da ziku egi, bai, oindo oso zikituten, da, ia, apro zikitu urdu, ja da oso martxan.